parketzean gaude, hemen areatzan, hirugarren solairuan hain zuzen ere, eta ikusten duzuen moduen, sartuko gara pultsu gehiago eta ikusiko dugu nolako erakusketa dagoen ongo dana abuztuen zehar, kasu honetan gaia, karsta eta espeleologia. Batzuek egindako argazki oso interesgarriak eta uste dugu politak badirela eta horiek ikusteko aukera izango dugu. Toki honetan hemen parketzaren hirugarren solairuan nahi dugu irudikatu apurtzuet kare arrisko mundua. Kars batera sartuko gara eta hemen zedekogu arkua bada itxinara sartzeko modu atxular begiko, atxulo, zuzen ere. Ikusiko ditugun argazkietan agertzen direz, kobazulo ezberdinak eta kobazulo barruan ateratako estalaktita, estalagmita eta beste espeleotema pilo bat. Batzuk ez ezagunak eta beste batzuk arruntak. Sartuko gara pultsuet eta argazki batzuk erakutsiko dizkizuegu.